arrivata la caiona va ser un fallo sen beste bostan ahí arrebetit. Ja som en galus de basen. Ja som en exercizio osoa per espeziki deket eman zuen. Aize, inguragari industrial batean jaiotako joan zen. Beste milagra biorik erekin batera, bere lehen bizitza eguna kaxa gauza bat zuntan pasazuen. Alez, txekor bazen. Orain diko zatxikia zenean, langile batek ustana, hortzak eta genitalak moztu zizkion lurrik, anestesiari gabe. Berekideekin bueltatzen zaiatu zen, mini zugarri horretatik aldenduz. Baina hotik tiratzen zion horrek indar handia zuen. Egun batean, hilabete gutxi batzuk pasa zirenean, gaiola horietatik atera eta kamioi batean sartu zuten. Itegira iritsi zenean, lurrek azkar ulertu zuen zer egingo zioten. Odol usaiak eta beste txerrien garrasie, bere bizitzaren azken segundoak zirela antzematen zuten. Arnastu ezin ez ebilen, beste arrai batzuekin batera alde egiten saiatzen. Eten gabe mugitzen. Ikusi zuen azken gauza bere espezie bereko beste batzuen heriotza izan zen. Eta entzun zuen azkena hauen garrasiak. Bere gorpuaren zatiak salgai jarri dituzte gaur. Alesek bizitzen jarraitu nahi zuen. Zoriontsu izan nahi zuen. Baina ez diogu utzik. Injustizia erraldoi honek espezismoak aurretik eraman du. Bera eta beste guztiak ez ditugu ahaztu nahi. Bera eta beste guztiak ez ditugu ahaztu nahi. Bera eta beste guztiak ez ditugu ahaztu nahi.